Cuba Información. Con una brutal represión, la policía española trataba de impedir en Cataluña el pasado 1 de octubre un referéndum. Errepresio bortitza erabiliz, urriaren batean, Espainiako poliziak Kataluniako autodeterminazio erreferenduma geldiarazten saiatu zen. Mariano Rajoy presidenteak itsasontzi batean igorpena agindu zuen. Bertan 12.000 agente bidaliz. Emaitza honakoa izan zen. 900-etik gorako zauritu. Zenbat larri. Adineko jendea kolpekatu zuteneko irudiak mundu osoan zehar hedatu ziren. Edabide internazional korporatiboen gaitzespena ere jasoz. Dena den, edabide espainiarretan, editorialetan edo eztabaidetan ere, ez zen horrelakorik jaso. Errepresio neurriak leuntzen eta justifikatzen saiatu ziren. Kataluniako zaurituak, Venezuelan duela hilabete batzuk gertaturiko istituetako hildakoekin alderatu zituzten. Zinismo hutsa. Katalunian, Espainiako polizia boto emaile baketsuen aurka aldartu zen. Venezuelan, ordea, eskuinako oposizioko taldeek poliziari eraso zioten. Ez alderantziz. Bai arma zuragileak, bai suzko armak erabiliz. Venezuelako hildako gehienak oposizioaren indarkeriaren ondorio izan ziren. Dena den, eraz legitimo eta neurrigabean erantzun zuten zenbat polizia agente, espetzeraturik daude, epaiketaren zain. Oposizioko taldeek 20 pertsona baino gehiago bizirik erre zituzten, txabista izatea leporaturik. Baina, Espainiako edabideek gertaerak irauli eta errepresiotzat jo zituzten. Galdera agerikoa da. Non zituzten gordeta molotov koktelak, pistolak eta morteroak boskatu nahi zuten kataluniarrek? Edabide espainiarra hauek, ustailean, Venezuelako oposizioak antolaturiko erreferendum ilegalaren ospakizuna txalotu zuten. Baina, Nicolás Maduroren gobernuak bosketa geldiarazi beharrean baimentza agindu zuen, baita indar publikoen bidez babestea ere, indarkeria ekiditeko. Egun, urriaren bateko indarkeria honi 14 kargu publikoen atxiloketa, zeinbait inprim bategitan indarrez hartu izana, hainbat webguneren itziera, bai eta hitzaldi eta mitinen debekua gaineratu behar zaio. Beraz, The New York Times, El País eta BBC-ko jaun eta andreak. Nor da diktadorea? Nicolás Maduro ala Mariano Rajoy? La prohibición de varias conferencias y mítines. Ahora, señores del diario El País, de The New York Times, de la BBC, ¿quién es el dictador? ¿Nicolás Maduro o Mariano Rajoy?